faktorea da. Esperientzia falta zaio. Gaur egun ez duzu topatuko Juana da nagusia bezala. Nik oso gutxika ikusi proiektu. Azkena, komi hori jo. Aspaldi, aspaldi, hau ez dut zeku asko. Bazeuka nintzeko, alako estira bat, eh? Oh! Zer, bana gara da. Horrela sartzen zen eskena tokia. Ibi-ik! Ibi-ik! Ezkerreko hankan durean zuen. Eskuineko altzaten zuen eta hop. Ezkerreko hankaren aurrean ikusten zuen. Bortuan, eskuineko hankaren abitzen jarretu behar behar, eta espero que no entetela. Zeren ordu arte bera eskuineko hankaren abitzen. Erakzeko erantatzeko arrazatik, altzeko urrean uste dut, eta gara horrela uste dut, berriro eskerreko aurrera zumitzen. Zosto! Txipi, takartzen zen norbera. Horain, adi egon esango ditutatzen. Erak, hankan dut du, horain, eskerreko da importantzia guztia duen, dena egin behar du, bai, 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 lurrean uste dut. Jabalek interesatuko espalitzaiko ez dela, ezan ez da, ondo pentsatzen jarrita, ia, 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 Inoiz ere, hanka bera bera di segidan, burit, behin bakarretan, monotonia, austia batik. Tik, tik! Hanka bera bera di segidan, burit zuen! Atenakun duen, horrela burit, arma duat baina, zentsua hostez. Hori, zela! Gero, hanka zentzen, bezkena bera bera bera. Bixi! Ez da egun behar, lantzen behin. Bukatuta zelakoan alde egin da zegoenean. Berak ez duri batean mugitzen. Ekaitza baino horrela joko barean bat egin. Eta bat batean, hitz egin erazten da poder. Gura zer hitz egin dugu, joan arde gartak hitz egin zuenean. Burrilua. Bai ez, katakulta bat baino tentsua horretzen zuen. Aktoran eleko ondoz hau zuen. Toma!